Kaixo, Unai Zamorano naiz, eta gaurko honetan luzaketak egingo ditugu, bai? Bueno, ba, betik gora hasiko gea, bai? Lehenik eta bain, edo lehenengo, bikiak estiratuko ditugu, aurreko tibiala da periostioa ondotik, kuadrizuesa, femoralak edo sikio tibialak, abduktoreak, bai? Gluteoak, polipoliki gorantz jungo gea, enborra, lumbarrak eta bizkarra, eta bukatzeko lepoa estiratuko dugu, bai? Oroitu, mugitu, etxean. Bueno, hasiko gea, bai? Hasiko gea pixkat, bikiekin, bai? Pareta bat beharko dugu, eta... Zera, aurreraka, eta nintxe, indarra egiten, bai? Ben, 30 segundo gutxi gora bera, ariketa bakoitza, guazen! Oso ondo, eta horretu, arnasa hartu, bota, hartu, bota. Nahi bat ikan ez dute, begiak itxi, bai? Bale, aldaketa, beste hanka. Be, guazen hor. Segundo. Venga, vale, oso ondo. Nahi bali maizute, bai, begiak itxi, konzentratu, bai, eta beti arnasa botatzen eta hartzen, bai, lasai, lasai. Oso ondo, aurreko tibiala, edo periostioa, estiratuko dugu orain honetan, bai, nola, hemen hartuko gea, bai, gutxi gora bera pixkat puntiletan, eta gorputzeko gure pixo guztia atzera botako dugu. Bai? Eta notatuko dugu, nola gure tibiala, aurreko tibiala, edo periostioa, periostioa barkatu, estiratzen den. Bale, eta guazen hor, beste, 20 segundo itxo, eta horretu, beti, arnasa hartu, bota, bai, nahi balin bai zute berriak itxi, konzentratu, eta 30 segundo itxo. Venga, gutxiago gaitzen daia. Venga, 10 segundo, aguantatu, asko kargatzen den muskuloa da hau. Venga, 3, 2, 1, bale, oso ondo, bale, urren barik eta poliki-poliki gorantz jungo geha eta kuadrizepsa, bai? Estiratuko dugu horrein honetan. Ondo, bale, ba. Tolestatu, bai, eta gure gorputza atzera botako dugu, bai, botatuko dugu. Nola, gure kuadrizepsa estiratzen ariko den. Bera, bazen hor, oso ondo, poliki, poliki. Berto gaita bat segundo eta arenago esan bezala, konzentratu, bai, arnasa hartu, bota, eta nire baldin behar zute, berriak itxi. Gehiago kontzentratzeko, bai? Bene, 10 segundo, aguantatu hor, 5, bene, 2, 1, bale, oso ondo, aldaketa, bai? Besteak, ha? Ariketa hueko soanagia, bai? Estiratzeko, ariketa fisikoa, egin eta gero, bai? Edo egunerokotasunean, bai? Gauean, edo egitean zutela saien errean. Bale, berdina, bai? Tolestatu, bai? Eta gure gorputzeko piso guztia, zera. Aguantatu hor, 20 segundo, guazen. Oroitu, arnasa, hartu, bota, eta begiak itxi, konzentratzeko. Bale, oso ondo, bale, bale, orain honetan, atzeko aldea,
bai? Iskiotibialak edo femoralak, bai? Ondo? Ba, poliki-poliki, aurrera eta jugo gea, eta hemen mantenduko gea, bai? Belaunak, itxekita lurrari itxatxita, ez hemen, hemen ez, bai? Ez hemen, hemen ez, itxekita, bai? Guaze, iru, bi, bat, guaze. Ben, aguantatu hor. Ni ere gogorra nago bai. Oso. Baina eta horretu, kontzentratu, bai? Arrasa hartu, bota, lasai, lasai. Bale, ama segundo. Bale, eta listo, oso ondo. Bale, poliki poliki gora jongo gea, eta orain abduktoreak estiratuko ditugu, nola? Bale, maizute, pareta bat apoiatu, bai? Pareta bat maizute apoiatu, eta bi hankak tolestatu horrela. Eta poliki poliki, bai? Bi eskuekin, bi eskuen laguntzaz, belaunetik tira egingo dugu eraka, poliki, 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 bai? Alduenak, norbaitik ezin baldin badu, hortxe, hogeita mar segundo, bai? Bestela, poliki, poliki, jun, beraka, tira egiten, oazen, hogeita mar segundo, nik egiten dudana, da, zera da, arnasa atzerakoan, normal. Eta arnasa botatzen detenean, pixkat berak atiratzen dut, bai? Be, guazen hor, venga, bo segundito, iru, bi, bat, bale, oso ondo, bale, ba, horrein honetan, poliki-poliki gluteoa. Bai, estiratuko dugu, nola, bai? Hanka gurutzatuko dugu, bai? Hanka bat bestaren gainetik gurutzatuko dugu, eta kontrako eskuarekin indarra egingo dugu, bai? Kontatuko dugu, gluteo guztia estiratzen ariko gehala. Guazen! Oroitu, arnasa beti oso garrantzitsua, arnasa hartu, bota. Oso ondo, aldaketa, guazen, berdina, bai, guazen. Kontzentratu bai, estiratzen ari gehan muskuluan. Estiratu dugu, poliki-poliki gorunz. Ondo, ba, belauniko jarriko behar, bai, ipurdia atzera, gero eta atzera go, bai, eta besoak aurrera. Behatzputekin aurrera jugo behar poliki-poliki, eta ipurdia atzera, gero eta atzera go botako dugu. Ben, hau azen eta horretu, arnasa hartu, eta bota. Hogeita pasa gundo, guaz.
honetan, enborra estiratuko dugu bai, abdominal zonalde hau. Nola, fondoak egiten ditugun bezala, bai, belarrak apoiatu, eta besoa alde batera, bai, belarrak atzera bota, eta aldaka barrura botako dugu, eta gure gorputza eta burua atzera edo goluntz. Hor estiratuko ditugu, abdominal zonalde hori. Arnaz hartu, bota, bai, begiak itxi eta kontzentratu. Bale, oso ondo. Bale. Eta bukatzeko lepoa, bai, estiratuko dugu. Oazen hemen, alde batera. Beti arnasa hartu, bota. Bera. Alde batera. Bale, oso ondo, aldaketa, beste aldera, arnasa hartu, bota. Bale, oso ondo, eta bukatzeko, guazen hemen bera. Venga, eta hiru, bi, bat, eta listo. Bale, oso ondo, bueno, ba, espero dut gustatu izatea, eta hau etxean egiten aldez dute, lasai darean, ariketa fisikoa egin eta gero, bai, zuen gure egunerokotasunean, oso ondo. Ba, bueno, mugitu etxean, zaindu, eta animo!